Hementxe jarraitzen dugu Zurriolako butaka saioan, Kursaletik zuzenean, eta babala beste lan bat hitz egin nahi duguna eta jorratu nahi dugun gaia bera ere. Izan ere, atzo esainatu zuten Bolar izeneko dokumentala Troba Aretoetan, eta bere zuzendaria dugu gurekin dokumental honetaz hitz egiteko. Berta Gaztelumendi, ez da estreinako zenmen, bigarrenez, eta beraz, bueno, bai izan dugu plazera hori buruz hitz egiteko. Kaixo, Berta, eta ongetorri. Eskerrik asko. Bueno, estreinalia dagoeneko burutu da, eta beti egiten dugun aldera, harrera, eta gero ondorengo solasaldia eta dena nolakoa izan zen. Egia esan, oso harrera ona izan genuen, oso, aretoa betea zeon, eta bukatu bezain laester eta kreditoak hasi baino lehen ja txaloka hasi izan jendia, eta bueno, gero komentarioak oso onak izan zian, jendea unkituta, eta jendea miresten dola ere emakumezko hauen lana, eta hauen jarrera eta hauen korajea, ez. Justu parte hartu duten emakumezkoak ere izan zirelako troban, eta bertan ere bai, galdera batzuk egin zizkieten, eta bueno, pixka bat, sola salitxore osatu zen duten gaiari emateko ikusgarritasuna. Bai, bueno, denbora gutxi izan zen, 5 minutu, guretzako festaguna zen, orduan 9 emakumezkoak bertan ziren eta gehien baten gehin du nolako komentarioak, baina, bueno, arira jun gabe norla baitere esateko, edo gaiari heldu gabe, gaia ondo helduta zeon dokumentalan zehar, eta, bueno, nik uste momentu hori izan pixat relajatzeko, eta galderak, ba, bueno, igual izango zian anekdotikoak, edo rodoiaren ingurukoak, edo nola sentitzen ziren beraiek kamare aurrean, daulako goezak ez berriz ere, bakoitzak bizi izan zituen sufrimenduei buruz. Baino, hori da. Bueno, aipatu behar da, emakumenderen ekoizten bat dela Bolar dokumentala, eta indarkeria matxista sufritu duten 9 emakumenen lekukotza jasotzen duela. Zer hausnarketa sorrarazi dizute zuri, Andre horien testigantzek? Bueno, nik uste deliala, ez dakit, erresistentzia eredu bat. Uh-huh. Eta borrokalari sutsua diela, ez? Zer, esken finean, gutxi ezagutzen da, biolentzia hau. Gu normalean horren berri izaten dugu, ba, bueno, ja, kaberan dagoela, da, emakumezko bat hildute, duela dagoela, baina prozesu hori ezagutzea oso importantea da, jabetzeko tortura modu badela. Eta orduan, ba, ez dakit, horri aurrea egiteko behar duzun kemena, behar duzun indarra, zugandik sortzen den indarra, zerbitzuk eta horiek noski oso beharrezkoa dira eta balio dute eta bultzatzen dute eta ez dakit babesten dute emakumea, baina azken finean indar hori zurea behar duzu, ez? Eta orduan niretzako eredu izugarria da nola atera leiken pertsona bat inpernu horretatik, ez? Zenbat indar behar den eta zenbat inteligentzia behar den hortik ateratzeko. Eta beraiekin lan egitea nolakoa izan da, zeren aipatu dugu, bueno, hasiera batean ez zela erraza izango beraiek kamera aurrean jarri eta beraien bizipen eta sufrikari horiek kontatzea, beraz, egin behar izan duzu lanketa bat ere bakoitzarekin kontatzeko, bueno, pasatako... Bai, noski, bueno, hau etzan sortu bat batean esan uh-huh. geluela, bueno, egin dezagun dokumentala, ez, gu hasi ginean lan bat egiten, violentzia hau jaso duten emakumezkoekin, hau da, errekonozimendu eta erreparazio lan bat eginez. Uh-huh. Eta horren horre saio sakonak izaten gentuen, batzutan oso gogorrak ziren. Eta, bueno, momentu batean mezua osatu genuen guztien artean, zer esan nahi genuen, ze batez ere helburu bat zeon, emakumezko hauekin esan nahi genion gizarteari implikatu behar zuela eta sensibilizatu behar zuela gai honekiko. Eta horren behin mezua osatu genuenean, esan genuen, bueno, a ber, eta horren mezua hau nola igorriko diogu jendeari, ez? Eta batek esan zuen, Berta, zuk egin dituzu edo, dokumental batzuk, ba, egin dezagun dokumental bat ikusten dugulako, ikusten zunezkoak aproposak diela jendea ikuitzeko, ez da, ordu nasi ginean, ez baina ordurako urte bete lanean geren amantzan, eta bagenekion ondo bakoitzak zer esango duen, eta zergatik esango duen, eta nola harilkatu genuen bata bestearekin diskurtsoa azken finean. Uh-huh. 9 emakumeren testigantza, pentsatzen dute berezia ere izango zela bakoitzarentzat beste emakume horien bizipen horiek ezagutzea, ez? Noski, beraiek berehala errekonozitzen dute bata bestea, ez? Eta berehala ulertzen dute eta ez dute beraiek izaten duten bezala inork ez zaitu epaitzen beraien artean daudenean, ez? Eta orduan oso sare sakona eta sendoa sortzen da emakumezko hauen artean normala den bezala, ez? Orduan, ba, bueno, alde horretatik ez dago inongo problemarik, bezitik eta kontrakua, ez? Bada pasarte bat, dokumentalean, emakumetako batek ondokoa esaten duena. Nire birramonak indarkeria jasan zuen, amonak, amak, nik, alabak, bilobek.
belaunaliz belaunaldi indarkeria matxista hau mantentzea eta jarraitzea beldurgarria dirudi. Bai, baina hala da. Ezken ikuste, bauri, nahiz da asko sonatu orain, oso sonatua da indarkeria. Oso titularretara eramana. Hori da, ez dugu ezagutzen, hor barruan gertatzen dena eta zenbat urtetan gertatzen den da, nola hasten den da, nola jarraitzen duen, eta bar, ez. Eta gainera, oain dikan ere, ezkutuan dago. Oso gorra aitortzea, zuk horrelako violentzia jasatzen duzula. Lotxa, indignazioa, hainbat sentimendu gordetze dituzu, ez dituzu partekatu nahi, ez? Orduan, nik uste dut, gure harremanetan, eta gaina batzutan ez da behar kolpetara iristea, baizik da, gure harremanetan uste dugun baino violentzia gehiago. Esan edo, gizabanakoen artean, gizon emakumezkoen artean, gizonezkoen artean edo, guztietan, nik uste dut, violentzia nagusi dela. Eta ez dugula onartu nahi. Eta badago lanketa hor? Ikaragarria. Ikaragarria. Horregatikan, dokumental honek lagundu dezake testigantza batzuk berreskuratuz mai gainean jartzea arazoa eta esatea begira. Ba, hau dago, dagoena, eta hemendikan aurrera hasi beharko gara, zerbait egiten. Bai, nik uste dut gainera emakumezko hauek kontatzen dutena, nik uste dut mundu guztia identifikatu laikela. Osea, behatzi emakumezko dira, behatzi historio diferente, amankumenean gauza asko dituzte, baina diferente dira, bakoitza pertsona diferentea delako. Eta nik uste dut momentu batean edo bestean jendea identifikatu egiten dela esaten dutenarekin. Ba, esaten dizu delako oso gizatiarra delako violentziarekin harremanetan egotera. Dokumentalaren emaitzari dagokionez eta bere horretan hartuta eta akaso ja modu artistiko batean trantsizioak asko zaindu dituzu. Aipatu duzu arilkatu dituzula ere bai testigantza horiek eta hor ere lanketa propio bat zurea badagoela. Hala bilatu zenuen eta gustura zaude emaitzarekin. Bai, bueno, kontua zan nik iaia 10. emakumea zan natura, ez, edo ama lurra, ez. Bueno, hori oso polisemikoa da, ez. Azken finean hori da guk nolabait ere bilatzen dugun oreka, natura izan laike gatazka, natura eta izan laike askatasuna, aldaketa eta bar, ez. Eta nik uste gauza guzti horiek biltzen direla bakoitzaren desioetan, are gehiago, ba ez dakit inpernu batetik atera nahi duen edo zein pertsonan. Eta beraz, hori ere zaindu nahi izan duzu eta horrela adierazi. Bai, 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 nik uste, nik, ba bueno, azentua jarri nahi nion naturari eta amaldurrari, bai, bai. Bueno, aipatu behar da, ez dela lehen aldea zinemaldian zaudela, dokumental batekin justu Mariposasen el Hierro, lanarekin ere izan zinen, eta baita gure saioan, aipatu dugun bezala hasieran. Bi lanen artean antzekotasunik bada? Bueno, nik uste dut ezetz, baina baten batek igual ikusiko balu zeu, bai, hombre, ba, bai, ez da zer egin duen honetan, eta nire uste den ez, bueno... Agian egilearen ikutua, agian. Ez dakit, agian. Kontua da, bueno, bezetan ere dokumentala zen noski, eta dokumentala baitare oinarritua zegoen pertsona batzuren testigantzetan, hori aman komunien dago, noski. Gero nik uste planteamentua bestelako batekin nahi izan detela, ezagin lortu detela. Hori, jakina denez, ikusleek esan beharko dute, hori argi dago. Hala ere, aipatu gara, Mariposasen el Hierro dokumentalak ibilbide polita izan zuela, ez da? Bai, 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 bueno, oso ikusia izan zen, eta bost urte dira ja, nintzala, bai. Eta guatzen naiz duela, hilabete gutxi egon nintzala Iruñan, bai, indikan dokumentala aurkezten, bai, indikan bizirik dago, bai. Bai, bai, izan zuen harrera ona, interesa sortu zuen, eztabaida bultzatzen zuen. Eta, bueno, nik espero dut beste hau ere horrela ibiltzea. Hori galetu behar nintzen egin justu, ez? Zeren, karo, aipatuz duela bost urteko lan bat, izan duen ibilbidea, eta horrein bolarrekin, ibilbide politagoa, ez dakit, emakundea atzetik egoteak ere lagundu dezake, zurekin bideak? Bai, bueno, lehenik eta behin emakumeak izango dira hau mugituko dutenak, bi talde sortu dira, bata Gipuzkoan kudeatzeko, bestea Bizkaian kudeatzeko, eta bereiek izan dira, ba, bueno, edozein herrik eskatzen badu, edozein ez dakite erakundek, ba, emakunde bitartez, gero hauengan joko dute, eta bereiek ere izango dira, ba, adibidez, ez da bai da, edo kolokioa baldin badago, ba, bultzatuko dutena, edo erantzunak... Bai, parte hartuko dutenak. Bai, edo galdera erantzunak ingo itxuztenak, eta bar. Bai, horrela da asmoa, eta bai, hori, errez-erri ondo mugitzearena. Eta jendeak nola jakin dezake non ikusiali izango duen, zen hori ere oso garrantzitsua da, bai, patut dugunez, bai, ondaitak elago kulturetxe batean, areto jakinetan. Bueno, nik lehenik eta ben izango izuete astelenean Bilbon izango dela, azkuna zentruan, arratsaldeko 7:00,
Lunazkona zentroan daude sarrerak doain, baino jaso inbarria. Aste artean Artiunen Gasteizen izango da, arratsaldeko 7:00. Gauza bera. Eta aste azkenean hemen Tabakaleran berriz ere izango da dokumentala. Hortik aurrera, ba, bueno, beti izaten da, erakundeak, emakundekin harremanetan jartzen dira, eta eskatzen dutenak, ba, bueno, egun baterako, eta horren beti izaten da, gero, edabideetan horren berri. Beraz, adi egon, eta nahi duenak ikusi Bolar, dokumentala diogun bezala, ba, bila dezala, eta emakumenderen webgunean ere izango du informazio nahikoa. Bukatze aldera, beti ere, hitz egiten dugu orainaz, baina etorkizunari ere referentzia egin nahi diogu. Nahiko, bueno, mugitzen zara tarteka alako dokumentalak egiteko, ezagit proiektu berriren bat daukazun esku artean? Bai, badugu proiektu bat, baina, bueno, dola, bakizen proiektu kostatzen dila asko multzatzea, eta batez ere, ba, bueno, zaila da, hori, diru iturriak sortzea, ba, bueno, momentu sortziko dugu esanez, bai, badagoela proiektu bat, baina, bueno, oso astarretan dagoela. Zirri borrotxoa dagoela hor martxan, baina tira. Behintzat ez dagoela gelirik eta jarraituko duzula gai berriekin. Bai, badago bat. Antzeko gaia edo ezberdina? Ez, oso ezberdina. Oso ezberdina. Bueno, behintzat ere tarteka, saiatzen gara zure lagu gutaka saioan, gure gonbidatuen urrengo proiektuen berri izaten, ez bakarrik berrien ez edo gaur egungo ez. Ba, Berta Gaztelumendi, ea harrera polita duen, urrengo gunetan, datorren astean ere aipatu dugu, Bilbo, Gasteiz, Donostia, eta hortik aurrera ere beste hainbat lekutan, eta plazetan izango da ikusgai Bolar dokumentala, eta ea harrera polita duen. Zinemaldian, gaur bertan badago. Hain justu, baita ere, bai, eta horrendikan. Bai, zinemaldian horrendikan ere pasa dituzu, eta nahi duenak ere zinemaldiko webgunean kontsulta etzake datak, eta baita ere orduak eta lekua. Ba, eskerrik asko Berta. Zuei. Animo, bide honetan, eta ea egindako lanak ere oihartzun polita duen. Espero dezagun.